El 19 de enero del año pasado pues fue el día en que debuté en Madrid, que yo iba con toda mi ilusión y la verdad es que fue un día de la leche porque era un sueño cumplido. Y bueno, pues al final, al de dos partidos ya, cuando en A Coruña consigo ser titular y todo eso, pues llega el día en que se corta todo y de repente pues llega la lesión. Jolastu nabazan 24 minutu partidu hori, baina izen ziren kristolako 24 minutuak, disfrutan piloe. Eta bueno, ba, gausia izen zan hori, egon ziela nire gurasoek eta nire nebian harmailetan ikusten. Eta bueno, ba, niretzat izen zan zozer positibo, ze azkenien ba, partidu amaieran aukinan aukera ba, beraiek lasaitzeko, ze haiek egon zien ni baino urduri hau. Ba, nik aspektu horretan pentseta dute zorte handia aukin dodala, ze niri opera ostien martxoak 5 eta domeka horretan sartu ginen konfinamenduan. Orduen, ba, bueno, lehenengo hilabetien ez da asko egiten, osea, belaunagaz ezin da egin asko, bakarrik zauriak tratatu eta halako zozer, eta bueno, ba, izen zan esperientzia txar bat danontzat, eta, baina bueno, nik ondo edo nago. Mis compañeras del B venían de estar confinadas, entonces pues muchos ejercicios que hacían podía hacerlos yo con ellas. Entonces en ese aspecto yo creo que he tenido suerte y luego pues Iraia fue dándome la oportunidad y fue en Mallorca contra el Collerense cuando debuté, que encima pues tuve la suerte de meter un gol. Yo siempre estoy encantada con el B, mis compañeras me lo paso genial con ellas y para mí es un equipazo lo que tienen ahí y disfruto muchísimo cada vez que estoy con ellas, la verdad. Ba, niretzat da beti plazer bat A taldeaz egoti eta niretzat Iraia da kriston entrenatzaile, ikasi dut pilo beragaz, eta dekoaz bakarrik eskertzeko hitzak berentzako. Niri Iraiak esate osten egingo dut, saiatuko naz hoberen egiten, eta hori, ba, bier dauenak taldien.